helburua ete dugu, helburua sartzea zen, eta bueno, ba, helburua bete, eta estropada ez dugu estropadarik onena izan, bazenan orduritasuna eta dela eta, baina, bueno, pozik, helburua ete dugu, eta datorte ligandetan ba, dena batera. Gure helburua da, azken egunetan entrenatu dugun bezala estropadak egitea, eta horrela badoa behintzat, sorpresa polita egon daiteke, edo bestela behintzat gustora gelditu eta sentsazio positiboekin junetxera. Thank you.